Kaixo ikus-entzule. Dakigunez, eguzki sistemako planeta bakoitzak bere konposizioa eta ezaugarriak ditu. Lurra da ezagutzen dugun planeta bakarra, non bizia posiblea den, eta bizia posiblea egiten duena atmosfera da. Esan daiteke, Lurraren ezaugarri garrantzitsuena haren atmosfera dela. Beraz, gaurko saioan planeta urdinaren atmosferari buruz mintzatuko gara. Gaur egun ezaguna dugu atmosferaren osaera kimikoa. Alegia, zer nolako jokaera duen, zeintzu diren atmosfera osatzen duten elementu kimikoak eta elementu horiek ze portzentajeetan dauden. Egungo atmosfera oksidatzailea da. Hau da, oksigenoa da atmosferako osagai nagusia. Horrek bizia ahalbidetzen du. Baina badakigu ez dela beti izan horrelakoa. Lurraren historian zehar, zenbait aldaketa izan ditu. Duela 4.500 milioi urteko Lurraren atmosfera primitibotzat har daiteke. Izan ere, karbono dioxido, sufre, oksigeno, ur-urruna eta nitrogeno gazez osatuta zegoen. Beraz, atmosferaren historia zirraragarriaz gehiago jakin nahi baduzue, etorri gurekin denboran zeharreko bidaia egitera. Atmosfera primitibotik egun ezagutzen dugun atmosferara heltzeko hainbat aldaketa gertatu ziren. Aldaketa hauek 4 etapetan bana daitezke. Lehenengo etapan, duela 4.600 milioi urte inguru, Lurra eratzen ari zenean, hasierako atmosfera egungoaren oso bestelakoa zen. Lurra eratu aurretik, hidrogenoz eta helioz inguratutako planetoide eta meteoritoak baino ez zeuden. Orduko gas geruza horri protoatmosfera deritzo. Baina, Lurraren temperatura igotzen hasi zen, eta hidrogeno eta helio gehienak ihes egin zuen espaziora. Hala ere, hidrogeno apur bat Lurrean geratu zen, eta beste elementu batzuekin erreakzionatzen hasi zen. Berez, atmosfera primitibo hori sumendietatik ateratzen ziren gazek osatzen zuten. Besteak beste, karbono dioxidoa, nitrogenoa, ur-lurruna eta metano eta amoniako kantitate txikiak. Beraz, ez zegoen oksigenorik, etapa goiztiar honetan. Eta, bestera batean esan da, atmosfera primitiboa reduzitzailea zen eta bizia ezinezkoa zen bertan. Bigarren etapan aldiz, Lurraren barnetik zetozen ekarpen erradioaktibo, geotermiko eta elektrikoak areagotu ziren, eta eguzkitik eta izarretatik zetorren erradiazioarekin batera, eragin zuten hidrogeno gehienak alde egitea. Baina oksigenoa aldiz, bertan geratu zen. Zenbait erreakzio gertatu ziren orduan, eta atmosfera karbono dioxidoz, nitrogenoz eta urez aberazten joan zen. Bestalde, oso radiazio bortitza zegoen, eta horrek eragiten zuen oksigenoa ozono bilakatzea. Ozonoak izpi ultramoreak zurgatzen zituen eta, horren ondorioz, Lurren temperatura jaisten joan zen. Bigarren etapa honen bukaeran, temperaturaren jaitsiera dela eta hoste eta kondentsazio prozesuak gertatu ziren. Hartara, lehen ozeanoak eratzen hasi ziren. Ozeanoen eraketa atmosferako karbono dioxido mailak murrizten lagundu zuen. Hirugarren etapan, duela 2.200 milioi urte inguru, Lurrak likido eta atmosfera egonkorra zuen. Eta ikertzaileen arabera, lehen bizion zelula bakarrak garatu ziren. Organismo horiek, besteak beste zianobakterioak, fotosintesia egiten ari ziren, eta oksigenoa askatzen zuten hondakin gisa. Orduan, oksigenoak beste oksigeno molekulekin erreakzionatu ahala, estratosfera eta ozono geruza eratzen joan ziren. Fotosintesiak eta beste zenbait prozesu biologikok atmosferako oksigeno kantitatea handitzen lagundu zuten, eta horren ondorioz, Lurraren gaur egungo atmosfera sortu zen. Gutxi gora bera, honela sortuta dago gaur egungo atmosfera. 168 inguru nitrogenoa da, 121 inguru oksigenoa, eta gainerakoa beste gas batzuen aztarnak dira. Hala nola, argona, karbono dioxidoa. Gainera, klima aldaketa guztiona hotan dagoen garai honetan, horren beste aipatu ohi den ozono geruza ere 3. etapa honetan eratu zen. Entzuleok ondo jakingo duzuen bezala, ozono geruza funtsezkoa da eguzkiaren erradiazio ultramorea zurgatzeko. Bukatzeko, 4. etapan bizia dibertsifikatzen joan zen, eta bizia dibertsifikatu ahala atmosferaren konposizioak aldatzen jarraitu zuen, bizidunen jardueren ondorioz. Fotosintesiari eta nasketari esker, oksigenoa gehitzen joan zen atmosferan eta karbono dioxidoa aldiz murrizten joan zen. Horixe izan zen biziaren gakoa, eta atmosfera erresortzailea izatetik oksidatzailea izatera pasatu zen.
horrela, denbora aurrera joan ahala lortu zen gaur egungo atmosfera izatea. Ikusi dugun bezala, gaur egun atmosfera eta antziakoa ez dira batere berdina. Lurraren atmosfera milaka milioi urtean zehar eratu zen prozesu geologiko eta geologikoen bidez. Sumendiek, askatutako gazetatik hasita eta oxigenoz aberatsa delarik, bizia ahalbidetzen duen gaur egungo atmosferara heldu arte. Hortaz, garatzeko milaka milioi urte behar izan dituen atmosferak beste zenbait milioi urtez irautea gure esku da orain.